jolasa, divertimentua, lana, disiplina, eta bizitzeko modu bat. Nire izaeraren parte da, eta nire izaera hortan behintzat, musika kontsumitze horrek eta musika entzute horrek asko aportatu du. Beraz, hori oso presente da nire konfigurazio pertsonalen. Azkenean armarioan dituzun milaka gauza, zaharrak berrituz, iten duzun beste armario bat. Erabiliten duzu azkenean, lehenago armarioan hautsez beteta zegoen erropa bat. Egia esan, bizitza hontan musikari gabe egongo banintz, elbarri sentituko nintzateke. Nei eman dit, errealitate aspergarri ez bilakatzeko aukera. Iten duten guztia, lana, isialdia, lagunak, bizitza guztia nik euskaraz ziten dut beraz. Euskaraz bizi naiz, euskalduna naiz eta harro nago. Nire zaletasuna, euskaraz bizi dut. Laster sarean ikusiko dugu elkar.